Kaixo nere supertxiki maiteak, zer moduz gauden nahi duzuen bizitza sortzen supersekretu hauek entrenatzen espero dut baietz. Jendeak kexatzeko ohitura dauka eta beti txarrena ikusteko. Ze pasatzen da? Horretan zentratzen bazea, handitu egingo da. Energia hori guztia aharuntza joango da. Zerbait berria hasten dezunean beti kostatzen da. Jarraitu ikusten bidea eta enteratuko zea. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia derronetan dituzula, zure bizitza sortzeko tresna eta erreminta guztiak. Eta entrenamendu superboteretsu bat nire web horrian, bizitza sortzen hasteko txikitatik. Ez galdu. Zailtasuna nun dago gauza berri bat hastean? Pausoak ikasi behar dira. Entrenamendu falta bat besterik ez da. Behin pausoiek ikasita, ederki dominatzen duzu. Bizikletan ibiltzea, zatiketa bat egitea, jostea, edo zein gauza. Bidean ditugun zailtasunak ez dira gure helburua uzteko, baizik horiek gainditzeko eta esfortzu horrek hazten laguntzeko. Gizartea zer dago bide azkarrez beteta eta sakrifizio maila oso baxua nahi duten jendea. Nik ere nahi ditut gauzak ahalik eta azkarren eta esfortzu gutxien, baina batzutan ez dago beste biderik. Baina gure ametsak lortzeko bidean egiten dugun sakrifizioa normaltzat jo behar dugu. Izan ere hori da arrakastaren bidea. Imaginatu txapeldun olimpikoa izan nahi duzula, egunero 6-8 ordu entrenatu beharko dituzu. Hori posible dela lortzea, animatzea behar duzu, ez ezinezkoa dela. Adibidez, maite dugun norbait joaten bada, beste planora, entzuteko beharra dezuna da normala dela triste egotea. Eta joan den senide edo maite duzun pertsona horren nahi dula zu bizitza honetan zoriontsu egotea. Zure bidea bilatu, zuk lortu nahi duzunaren arabera. Ez besteek esaten dizuten aukeren arabera. Hau da, posible da, bestea ez. Ez zitxoin besteek baimena emata baizik, zuk ekin eta gero beste erakutsi posible dala. Gainditzen duzun zailtasun edo oztopo bakoitzeko trebezia berri bat eskuratzea dakar. Adibidez, ikasten duzu gidatzea, ez? Erakusten dizu dakien batek gidatzen. Pixkanaka egiten da, ez da kolpez ikasten. Zuk iritsi nahi duzun leku horretara ziur beste norbait iritsi dela. Ikasi ze pauso eman dituen. Askotan gure entrenatzaileak kritikatu ditugu eta beraiedia jakitunak. Gogoratu helburuak lortzeko 4 pausoak zeintzu diren. Lehenengoa, zehatz mehatz jakin zer nahi duzu. Bigarrena, horra iritsi diren ereduetatik ikasi. Pausos, pauso. Hirugarrena, gogor lan egitea, behar den guztia egitea. Eta laugarrena zein da? Ezerrez, ez dagoela sekreturik. Beraz, praktikan jarri eta kontaidazu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, txiki, vuelta que man, ban, akabu bako.